Gernika-Lumoko Ubitarte kalean obrak egiten ari da udala, irisgarritasuna hobetzea eta oinezkoen segurtasuna areagotzea daukate helburu obrek, eta horretarako espaloibiak handituko dira, 2,5 metroko zabalera izatera. Gainera, hormigoizko lausa, eslabaingarri gris beltzak ipiniko ditu, gaur egun daudenen ordez. Halaber, kaltzada ere berrituko du eta aldetako batean aparkalekuak egingo dituzte. 70 metroko luzera eta 10 metroko zabalera dauka Ubitarte kaleak. Udalak aurre ikusten duenez, 2 hilabete iraungo dute lanek, hortaz, azaroan amaituko direla espero. Udalak dioenez, lehenago Juan Kaltzada, Miguel de Unamuno eta Alondegia kaletan egindako lanen hildo berekoak dira obrak. Haietan ere espaloiak zabaldu zituztelako oinezkoei lehentasuna ematea.